Gasteiz gastronomiaren hiriburua izeneko ekimena, batez ere aukera ezin hobea da hiriburuko eta Araba osoko gastronomia aberatsa ezagutzera emateko. Bertako ostalaritzan sukalderik onenak dauzkagu eta askotan Arabako lehengaiak izaten dituzte ardatz. Beraz, nekazaritzako produktuak sustatzeko oso ekimen interesgarria da. Arabako elikagaien eskaintza benetan oparoa baita eta maila handiko erakusleio batean erakutsi ahal izango dute. Arabako gastronomia ona hementxe hasten da, merkatuetan. Gasteizko hornidura merkatua ekoizleen eta bezeroen arteko topagunea da. Nazioartean ospetsu bilakatu diren produktuak, Arabako txakolina, Arabako Errioxako ardoa eta Idiazabal gazta, ez dira inoiz falta Gasteizko hornidura merkatuan, ez da ostalaritzako barretan eta maietan ere. Juan Gilek Dulantziko erauzkin jatetxekoak, merkatuan egiten ditu bere erosketak. Merkatuko ekoizleak ondo ezagutzen ditu. Gaur erosketak egin baino lehen, Jose Antonio Merinorekin hasi da hizketan, Arabako txakolinaren gerentearekin. Ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko hurbiltasuna ezin hobeto ikus daiteke hemen. Hori garrantzi ezin handiagokoa da lurraldeko nekazaritzarako. Produktu bat eskaintzen eta kontsumitzaileen gustuak ezagutzen ari gara. Txakolina zer den azaltzen diegu, zergatik den bezala, eta zenolako zaporea daukan. Eta nire ikuspuntutik horrek produktua kokatzen laguntzen digu. Hiriburutzaren kontuak bisitari gehiago ekarriko ditu, dudarik gabe. Herritarrei ulertaraziko die bertoko produktuak kontsumitu behar dituztela, kalitate onekoak direla, gertukoak. Tokiko ekoizleen erronka hil edo bizikoa dela oso garbi dago. Arabako txakolina jatorri izena txikia denez, garrantzitsua da etxekoen artean produktua sustatzea, jendeak ezagutu eta kontsumitu dezan. Beraz, kalitate honeko produktua bada eta denek ezagutzen badute, asko hobeto. Miriam Molinak ere Idiazabal jatorri izenaren egoitzatik, iritzi bera du. Gasteiz gastronomiaren hiriburua izendatzea aukera paregabea da. Gasteiz gastronomiaren hiriburua ekimenak, hotelak eta ostatuak ez ezik, gure lurraldeko goi-mailako produktuak ere sustatu nahi ditu. Erakuslei horraldoi baten antzekoa izatea espero dugu. Bertoko jendeak gogora dezan hemen bertan zer nolako aukerak dituen. Bisitariei dagokienez ez diegu huts egingo. Hemen ze ondo jaten den eta zer nolako produktuak ditugun ikusiko dute. Eta ikusteaz gain, eskura ere izango dituzte. Merkatura itzuli bezain laster, Juan Burubelarri murgildu da bere erosketetan. Harentzat benetako luxua da ekoizleak ezagutzea, eta bere jatetxeko platerei helarazten dien bermea ere bada. Sentsibilitate kontua da, eta batez ere produktuak eskualdean bertan sortzean datza kontua. Niretzat, Dulantziko nire jatetxean, Arantxarekin eta inguruko beste ekoizle batzuekin lan egiteko aukera izatea mundiala da. Harreman batzuk hasi gara finkatzen. Hemen era inpertsonal batean jokatzerik ez dago. Gainera dena daukat bermatuta, osasungarritasuna, zaporeak, kasu honetan, Arantxari esker. Ekoizleentzat ere bihotz altxagarria da ikustea, bezeroek ondo baloratzen dituztela euren esfortzuak eta euren produktua. Arantxak nekazaritza ekologikoan egiten du lan, eta bezeroak pozik ikustea bihotz-bihotzez eskertzen du. Guretzat bihotz altxagarria da benetan. Ikusten baitut Juanek nire produktua estimu handian daukala. Ta naiz da itxura perfektua ez izan, berak berdin-berdin nahi du. Egia esan itxura hobea izan behar luke baina, beti etzaizu ondo ateratzen. Hurbileko laguntza ere bada. 2 minutu besterik ez du behar nire baratzera etortzeko, ta nahi duena aukeratzeko. Nik ez dut zer egin behar. Produktu bat zenbat eta gutxiago ukitu, zapore hobea izango du. Ekologikoagoa izango da. Ez dago energia kontsumorik, eta jendea produktu fresko eta bildu berri batez aprobetxatuko da. Proteina tanta oso onak dira. Juanek ekoizleekin duen harremana ez dago merkatura mugatuta. Hornitzaileen eta lagunen ustiategiak noizean behin ere bisitatzen ditu. Gaur Herediara jo du.
Adolfo lagunak 40 hektarea lur lantzen baitu nekazaritza ekologikoan. Adolfok txitxirio eta patata hautapenarekin jarraitzen du. Era askotariko produktuak lantzen ditu, nekazaritza ekologikoan oso garrantzitsua baita laboreak txandakatzea. Adolfok garrantzia ematen dio bezeroekin zuzeneko tratua izateari. Berak ondo baitaki, bezero bakoitzaren premiak zeintzuk diren eta bezeroek badakite zer ekoizten duen. Estamos en Heredia, esta es mi... Heredian gaude. Hau nire lursaila da. 40 hektarea ditut gai ekologikoak lantzeko. Duela 10 edo 12 urte hasi nintzen, baina 7 urte daramatzat ekoizpen ekologikoan. Hemen geratzen ez ziren gauza batzuk ekoizteko, produktuak, lurra eta abar kutsatzen jarraitzeak, zentzurik ez zuela iruditu zitzaidan. Gertuko jendearentzat ekoiztea zentzuzkoagoa dela iruditzen zait. Bezeroa baldin badator nire produktuak erostera eta nik aurrera ateratzea lortzen badut, zenbat eta gertuago, orduan eta lotura estuagoa. Hark badaki zer daukadan, nikarekin hitz egiten dut zer behar duen jakiteko, eta oso harreman zuzena da. Ura pozik dabil eta ni ere bai, denekin, prezioekin, gertutasunarekin. Juanek Herediako ustiategia utzi du, baina bisita eguna denez, bere ikustaldiekin jarraitu du. Maezturaino hurbildu da Luis Parrarekin elkartzeko. Ekoizle gaztea da eta Arkautiko nekazaritza eskolatik igaro eta gero, oilaskoak gizentzeko eta landaolioen arrautzak ekoizteko etxalde txiki bat muntatzea erabaki zuen, Euskal Arrazako olio hegaztiak ardatz hartuta. Arabako mendialdeko alderdi ezin ederrago batean, Luisek oso ondo egituraturik dauka bere hektarea bateko lursaila. Eta gainera, ekoizpen estentsiboaren kontzeptua ondo aplikatzen du. Estamos en la montaña alavesa. Arabako mendialdean gaude, Maeztu udalerrian. Hemen hektarea bateko lursail bat erosi nuen, eta 5 oilategi muntatu ditut, Euskal Arrazako olioak gizentzeko. Landa olioen arrautzak ere ekoizten ditut, eta alden neurrian olioen jana ekoizten ere saiatzen naiz. Gure produktuen kontsumoa sustatzeko balio digute, eta gainera, erakusleio ezin hobeak dira gure eskaintza ezagutzera emateko. Jendeak gure produktuak jaten ditu jatetxeetan, gutaz hitz egiten diete, ea denon artean lortzen dugu. Los unos por los otros. Juanek ustiategietara egiten dituen bisitaldiak oso baliagarriak zaizkio beste zenbait gauza berresteko. Besteak beste, euren jarduera maite dutenekin, horretarako bizi direnekin eta lurra gehiegi ustiatu gabe lantzen dutenekin lan egitea ezin garrantzitsuagoa dela. Egia esan lurra nola zaintzen duten eta nola maite duten ikustea benetako luxua da. Nolako begirunez lantzen duten. Kasu honetan, Luisek zenolako errespetu zaintzen dituen abereak, nola arduratzen den gure bertoko arraza batez eta zeinen esku ona duen zeregin guztietarako. Hau ona garbia eta bidezkoa da. Ona da, oso ona dagoelako, garbia da ingurunea zaintzen duelako, transgenikorik ez dagoelako, eta gure arteko harremana bidezkoa da, diru aldetik ondo ateratzen zaidalako Luisengana jotzea arrautzak eta oilaskoak erostera, eta hark prezio zuzenean saltzen dituelako bere produktuak. Gubiontzat onuragarria da. Eguerdian Juan dulantzira bueltatu da, erosi dituen produktuetatik onena ateratzeko. Jatetxean Juan Ramon Gamiz aurkitu du zain, gopegiko esne ekoizle bat. Berak egiten dituen produktu ugarien artetik Idiazabal gazta gailentzen da. Tenemos una explotación ovina. Ardi etxalde bat daukagu. Horrez gain, haragi arrazako behiak ere badauzkagu. Baina ardi etxaldean ardi latxak eta ardi rasak dauzkagu. Ardi latxetatik Idiazabal gazta ateratzen dugu. Gero hainbat gazta mota ere prestatzen ditugu. Gaztamina, gaztakrema. Eta ardien esnea ere saltzen dugu saltokietan eta jatetxeetan mamiak eta azken burukoak egiteko. Produktuaren onarpenari buruz jasotzen duzun erantzuna zuzenagoa da. Saltoki txikien eta jatetxeen jabeek oso harreman estua dute kontsumitzaileekin, eta horregatik bezeroen iritzia oso kontuan hartzen dugu. Sukaldean berriro, Itziar datorkio bisitan Lagranetik. Edurtza lantegiak urteak daramatza kalitate handiko odolkiak egiten.
beti ere bezeroen iritzia kontuan hartuta. Estamos en Villaverde. 1988 urtean kokatu ginen Villaverden, duela 16 urte asko dira. Kalitateko produktu bat da, lehen gaiarekin oso zorrotza gara. Ona izatea exigitzen dugu. Arazoren bat sortzen bada, produktuen akatsen bat edo ikusten badute, berehala deitzen digute, ze gertatu zaien kontatzeko. Ea zerbait gehiago egin dezakegun, zerbait berezia edo baote daukagun, tamaina handiagokoak edo zer nahi. Azkenean, zuzeneko tratua daukagu, eta hori ez daukazu saltoki handietan. Las grandes superficies. Juanek, Arabako produktu batekin egin daitekeenaren erakusgarri bat eskaini digu. Vamos a jugar con la calabaza. Orain jolasean ariko gara, Arantxaren kuiarekin, Adolforen patata barietate mingotxarekin, Juanraren gaztarekin, eta beste honekin, kuiaren pipitak dira, baina eota. Kuia moztu, puska ez handiak ez txikiak egin, eta eltze batean jarriko ditugu. Moretako olio zurrusta bat bota, arroniz barietatekoa, piperbeltz pixka bat gehitu, eta azkenik añanako gatz pitin bat. Piperbeltza gehitu dugu, beraz. Gatzak kuiaren barruko ura ateratzen lagunduko digu. Tapakia jarri eta 20-25 minutuz zu txiki-txikian izango dugu. Bigundu ondoren, nahastegailuan sartu, gurin pixka bat erantzi eta ondo nahasiko dugu dena. Kuia krema egin da gero, patata krematxo harin bat egingo dugu. Patata moztu ondoren, patata gehitu eta esnearekin estaliko dugu. 20 minutuz egosi eta berehala egongo dira prest. 20 minutu igaro dira eta ona hemen emaitza. Pure elastiko eta krematxu bat da. Orain, bero edukiko duen sifoi batean utziko dugu. Kuia krema pixka bat gehituko dugu. Orain Iriazabal gazta ketua kuboetan ebakita. Eta azkenik, patata krema apartxua. Eta azken ukitua emateko kuiaren pipitak jarriko ditugu. Orain beste gosegarri bat prestatuko dugu. Adolforen babarrun horia erabiliko dugu. Arabako babarrun barietate bat da. Txerri belarri orearen antzeko zerbait da hau, baina prentxatuta dago. Gatz kristalak, moretako olioa, arroniz barietatea, eta merkatuan erosi ditugun aza batzuk ere erabiliko ditugu. Hauek gordinik aterako ditugu. Azak fin-fin partitu ditugu, bestalde babarrun gisatu tradizional bat egin dugu, porrua, tipula, azenarioa. Orain, belarri zatia hartu eta plantxan egingo dugu, buelta bat eta beste bat, bi aldeetatik. Hementxe dugu Adolforen Arabako babarrun horiarekin eginiko krema. Ez dugu ez irabiagailuan, ez beste inon sartu. Txano batekin dekantazioz lortu dugu krema hau. Uki ikusgarria du. Plateraren ondoan pixka bat jarriko dugu. Gero belarri orea jarriko dugu. Bi aldeetatik primeran gorrastaturik. Alde guztiak. Añanako gatz kristal batzuk. Eta moretako olio pixka batekin aberastuko dugu. Eta azkena emateko, aza osto gordinak. Uretan eta gelarekin egon direnez, zentrifugatu behar izan ditugu. Eta bukatzeko, olio pixka bat gehiago botako dugu. Eta listo, hementxe dugu bigarren gosegarria. Y ya tenemos el segundo aperitivo. Erauzkin jatetxeko sukaldaritza, sasoiko produktuetan eta azoka produktuetan sustraiturik dago. Plater tradizionalak eta aldi berean plater berritzaileak dira, baina lehengaiak eta ekoizleak kontuan hartuta beti.
lo que buscamos en... Gure menuetan sasoiko produktuak, merkatuko jakiak erabili nahi ditugu. Gure sukaldaritzak molde tradizionalari jarraitzen dio. Hori bai, beti saiatzen gara pixka bat endredatzen. Eta gustatzen zaigu uki berriak edo joera berriak topatzea. Baina lehen gaiak, produktuak eta ekoizleak aintzat hartuta beti. Jendeak ezagutzen gaitu, badakite dulantziko jatetxeok sentsibilizatuta gaudela eta bertoko produktuekin lan egiten dugula, lan interesgarria egiten dugula. Nire ustez hori ona da beti, baina bertoko jendearekin ez ezik kanpotik datozenekin ere berdin egin behar da. Hau da, ona bazkaltzera etortzen denak garbi izan behar du Arabako produktuak jango dituela, produktu ekologikoak eta sasoikoak. Gasteiz gastronomiaren hiriburua ekimena erakusleiho bat da. Arabako ostalaritzak baliatu behar duena bere jakituria eta eskuona munduari erakusteko. Lurraldeak eskaintzen dizkien produktu bikainak lagun.